jaso genituen Auzitegi Nazionalean Marisolek berak egindako adierazpenak, ez gatazka berriro ere errepika ez dadin, helburu jarrita beharrezkoa da mundu guztiak libreki hitz egiteko aukera izan dezan eta biktima guztiak aitortuak eta reparatuak izango dien prozesu bat irekitzea. Bakit ikusten diozun gaur egun horri. Hori da, bueno, baina haber norbaitek horri heltzen dion, ez? Eta bestela bai, arriskoa da, hori, ni 10 urte, buruzko prozesua eta 10 urtera, ezer ulertzen duzun bezala, pues gaur egungo gazteak, zanpaketak, mota batekoak eta besteak jarraitzen baldin badu, ba, zanpaketa horri erantzun egingo diote, eta ez bazaio jartzen soluzio bat, edo soluzio bide bat, ba, momentu batetik aurrera, ez, bueno, hemen ez dago, ez? Esaten da bezala, ez da mehatxu bat, da konstatazio bat, historia horrelakoa delako. Aukera daukagu, gauzak, konpontzeko. Ze prezio ordaindu behar den konponketa horretarako, zure, ezke, norbaiteke hitz egin nahiko balu, planteatu gauzak.